aplikazioan sartuko ditut. Eta besterik gabe, zurea da. Eskerrik asko zuri. Bueno, lehenik gauza egin behar dugu hasi bezain pronto, baino zuetako batzuk ikusita egin behar duen orain batzu belarritik hartu, zaku batean sartu eta behiotik bota. Besan lotxatu egiten naiz hemengo batzukin, lotxatu txiste berbera kontatuko ditut iaia, anekdotak bai, argazkik eta bideoak gehiena desberdinak izango dira, baina nire loretxoak, beste, dena berdinak, eta esango dezena ere, berdintxo izango dira. Eta hor, bertxak eman dut pista bat, berdina esango aldezu. Eta bai, hain beste aldatu dira gauzak, eta beste bai, baina funtzean, nire ustez ez da aldatzen, funtzesko. Aldatzen dira formak, aldatzen dira parafernaliak, baina ez hain beste mamia. Baina nola ezin duten hori egin, klaro, ze asko maite ditut, justo, tokatzen zait hori, asko maite ditudanak, bota behar izatea, egun ez dut egin. Hemen egon dira, igual urre guainatzea eta. Bueno, arratsalde on denori, eta esan nahi detena da, hoxe, kontatuko dudala nire esperientziatik dena. Hau da, norberaren esperientzia egiten da gauza askorekin. Norberaren izakera, ze tokatzen zaion, ze ume, ze herri, ze guraso, ze jende ze topatzen duen bidean, gauza asko. Eta batez ere, ze lankidekin eta ze lagunekin elkartzen garen. Gauza guzti horiek norberaren esperientzia osatzen dute. Orduan, niretzat, importanteena izan da, segurona nire lankide taldea. Ze nik amestu dudan eskola, magisterio ikasi nuenetik amestu nuen eskola, egin bihurtu da azken urtetan nire lankide esker. Eta hauei eta familie esker. Horrekin esan nahi dut, hori tokatzen zaizuela, konpartitzea, lantalde bat osatzea, lantalde hortik pasa ginen lagun minak izatera. Eta alaxeria orain gaur egun ezta, baina lagun minak izan gabe ere lantalde bat osatu behar duzuen. Lankide honak izan behar duzuen. Eta bestela ez du balio gero umei eskatzea interakzioa, kooperazioa, elkarre errespeta. Ez du balio, zuek ez baduzu hori egiten zuen artean, geroz eskatu hori umei. Beraz, hortik, enuen asmorik hau esateko, nire bakera egin. Ikusita, igual, hainbeste lagun hemen baita, hainbeste urtetan elkarrekin ibilitako. Eta nire esperientzatik hitz egingo dut, ez dute zer esango bizi ez dudanik, edo probatu ez dudanik, edo pentsatu ez dudanik. Dena, hortik pasata nago, den egin dut, dena probatu dut, denetaz hausnarketa egin dut, eta benetan formatu nahi, esango duten guzti horretan esan. Orduan, egon zaitezkete ados, edo ez, baina berdin da. Zait inportik ados ez egotea nirekin. Ulertzen didazu ez da rokeria, esan nahi dut, nire esperientzia da, eta konpartitzen dut, pensatzen dudalako igual baten bati, igual balio bat egingo zaionak. Baina, ez bazaudete ados, pues jazta, zuen bidetik segi zuen lankidekin, segi formatzen. Zuei irutzen zaizuen bidetik. Nik bide bat hartu nun, eta ez dut hoberik bilatu. Bestela aldatuko nun bidea, baina ez dut hoberik bilatu, aurkitu. Eta orduan hortik abiatu naiz, eta bide hortatik jarretu. Eta hori konpartituko dut zuekin. Eta azkena aurkezpena mamian sartu baino lehen, gainera horren jubilatuta nago, eta horrek ematen dit sekulako askatasuna. Beti esan dut pentsatzen dudana, baina orain lasitasun gehiagorekin. Ja ezin diat espedienterik zabaldu.
Eta ia jubilatu nintzen espediente bat egin da. Baina, ez zuten denborarik izan. Orain, esan dezaket, nire iritzia danez, askoz askatasun gehiagoarekin hitz egin dezaket. Onerako eta txarrerako agian. Pero ez. Bueno, orduan, papertxo batzuk bilatu dituzue, hartu txostentzari, eta zutabetik ona zaudetenak, ez dezu egingo ariketa hau, bale? Ze jende asko behar, eta orduan zuek begira egon. Eta zuek egingo dezue ariketa txori nirekin. Beraz, ahots gora irakurri beharko dugu, ditugu zatitxo batzuk, eta joango naiz esaten, asko zaretenez denak ezingo dezue. Orduan, joango naiz, zu, hola, bale? Orduan, Cris, hasi naiz. Vale, ez, ya está, bokatu da ariketa. Hola zaudete, bai ez? Batzuk, ez? Egia esaten badiezu mesedez? Hemengo batzuk larritu, hombre, baina tin bat, zeu zer sentitu dezue, altxa eskua mesedez. Bila bat, bale. Hemengoan ikusi dezuenean ze ariketa zen, lasaitasuna hartu dezue pentsatu, eskerrak hemen dagoen. Hemen baten pentsatuko hori, a ber, altxa? Ostras. Bale, hori ikusita, ia saioa bokatu genezake. Bokatu, hortaz hitz egin pixka, pentsatu, zer gertatu da, zer gaitik, zer egiten dugun eskolan, gogoratu gometxo batzukin, eta jazta etxeago. Baiko ezan gaitzen. Baina, bueno, hemen gaudenez jarretuko dugu. Vale, así que, aprobetxatuko dut hori eskutan daukazuela beste gauza erresago bat egin. Eta da, aukeratu ditu zatitxo batzuk besterik gabe, ez, interesatzen zaizkizuelako, baina, claro, hau edia liburuen zatiak imaginatu, zenbat liburu, zenbat artikulu, zenbat dauden honen atzetik. Baina, aukeratu ditu batzuk, eta batez ere erreferentzia zuek erreferentzia horiek hartzeko. Lehenengo zatia da Isabel Solerena. Bueno, Isabel Soler, markatu, forkoritos edo, badalako honen inguruan aditua, jakintxu. Estrategias de lectura oso liburu sakona eta zea da, ez da harina. Beraz, ez hasi hortik, ez da zaudete hortan pixka jantzita. Baina, eukiko du da. Gero, urrengo zatia da Teresa Colomer eta Ana Camps. Bueno, bilan dira baita ere adituak, oso adituak, eta zati hori, aukeratu dut besterik. Gero, jarri dut, Ana Maria Kaufman, leer es comprender, eta gero, lotura bat, portal audiovisual de microescritura. Bueno, Ana Maria Kaufman da eminentzi bat, eta nire bideo honetan buru oitako bat. Bale, Ana Maria Kaufmanetaz firatu zaitezketik, nigu. Hor da bat, Ana Maria Kaufman. Gauza asko ditu irakurtzeko. Gero, parentesi txiki bat, gu daukagu, orain dela urte batzu, sortutako site bat, eskola txikitako site. Eta hor, hori altxor bat da, ez dakit ja erabiltzen dan edo ez baino, hor ditugu, gauza pila sartuta eta klikatu eta hatxe dituzu, deskargatzeko, bueno, bale? Gero, aprender a leer y escribir Charo Francoren, hau da site bat, baita ere? Mundiala, teoria aldete zeberaz, bera da, bezalako bat, bide hortan abiatu zana, baina berakin du dokumentazio lan bat ikaragarria. Hor dago, danetik eta dena filosofia hontan, zehatuta. Bueno, gero Juan Mata.
como mirar a la luna. Bai, hau ez da, zatitxo hau ez da, baina irakurri nahi badezu zerbait Juan Matarena, hasteko politiana izango litzake, como mirar a la luna liburuan. Como mirar a la luna. Ederra. Bueno, gero sartu dut, hau bilatu dut, begira egin naiz eta bilatu dut kontzientzia fonologika y el aprendizaje de la música. Momentu honetan, honekin, nik uste sekulako nahasketa dagoela, sekulako la kontzientzia fonologika, eta, zenbait kasutan hori hartzen da, defenditzen da neurozientzian barruan, baina gero egiten da horrekin, nahi dana. Eta ez dakeriak nire ustez. Berriz diot, nire iritzia dela, denbora guzti. Kontzientzia fonologikara iritsi behar da, baina ezin da hortik abiatu. Eta orain, hasi dira metodoak eta sortzen. Eta zer dira? Niretzat, la cartilla de toda la vida, baina, otros muñequitos, ez nire zela digitalizatua, oso gaizki ulertzen dela, iruditzen zen. Eta hortaz hitz egin dut, neurozientzian adituetako batekin. Eta pendiente daukagu, elkarrizketa bat. Eta berak, ere, errekonozitu zen. Segun, zertan jartzen dituzu numeak, ikarketa horiek egiteko, gauza batzuk batetzen dira. Baina, jartzen badituzu numeak, beste egoera, askeagoetan, eta beste gauza batzuk gertatzen dira. Eta gainera, etzekiten, beraiek, bere taldean, eta oso gaia, aditu. Eta bera mundiala, eta bere hitzaldiak eta bere artikularia mundiala. Baina, errekonozituzia, baitare, ez dutela ezagutzen. Ez Emilia Ferreiro, ez psikogenesiaz, ez da? Beraz, nik uste zerpentsatua ere, emantzula berak, eta nik. Orduan, hortaz, eztabaidatzeko behintzat jarri detago. Hau da, eztabaidatzeko. Nien nagoa ados, hemen esaten diren gauza azukin, baino bai, beste bat. Eztabaidatzeko. Eta, gero, Mikel utzi dio, artikulo luze bat, hortaz, la conciencia fonológica y los niños que están en la etapa silábica. Eta hori bai da interesgarria. Hori egiten dan azterketa, eta hori egiten dan ikerketa. Txampona. Eta nik, beste aldera, jokatzen. Artikulo horrekin nator, eta ez. Baina hor jarri dut, ikusten dezuenez, gero, beste ezagutxatean, azten dana leer es un proceso de construcción, dice Smith, hau zu, azpimarratu dut, ezta? Eta Smith hau da beste fenomeno bat, para darle sentido a la lectura liburua, ezinbestekoa da, hontaz formatzen hasi. Para darle sentido a la lectura. Kontzientziaren abogatzen denean, azten da leer es un proceso, eta hor, azpimarratuta daukat, Smith. Jakiteko, Smith hau, Frank Smith, dala beste aditu bat kontutan hartu beharrekoa. Claro, hauek ez dira oraingo modernoak, hauek dira, ja, aspaldikoak, baina ez dira baztertu. Hauen berriak eta hauen zer. Hauek egin dituzten ikerketak eta liburuketak, oain zer, oien ja? Ez, nire ustez. Hori ez dut esango gehiago nire ustez, baina badakizu dana nire ustez. Orduan Frank Smith, eta nahi badezu zerbait irakurri berea, para darle sentido a la lectura libra. Hor kapitulo pare bat, oso astunen dira, batez ere bat, inglesa aztertzen duena, eta baina beste kapitulo batzuria, eta behar berezia dituzten umeekin lan egiten duzu, hor dago kapitulo bat, ezinbestekoa. Eta gero oso, beste puntito hortan, leer es adentrarse, eta hori da Delia Lernerrena. Orduan azpimarratu berriro Delia Lerner. Orduan, esango dizuet. Emilia Ferreiro. Ez dut ezer jarri Emilia Ferreiro da. Emilia Ferreiro da, hau edana gehitzen dituena. Emilia Ferreiro da
hori izan delako, guretzat, hemen gauden batzuk, bakar batzuentzat, baina uste gu bito gaudela ordutik. Baina bera izan da, bide hau irekin zirena. Zoritxarrez, hori dela urte bete izan, eta, bueno, gaurkoa bere honez izan da. Eta nik esan deten bezala, berarekin eta bere inguru, berari esker ezagutu ditugu beste guzti horiek, batzuk pertsonalik ere bai, eta beste batzuk ingurun bitartez, baina horiei esker egin dugu bidea batzuk. Eta bai, eta nik behintzat, gu prest egon gara aldatzeko, hobea zerbait, baina ez dugu aurkitu. 40 urte hogetan hobera, mila nahi dela 30 urte, zagutu genuen, eta 2030 edara. Eta nik ez dut ezer hoberik aurkitu. Etorri da guztia oso ona izan da ere, azkenean hortan oinarritzen da, jakin gabe, edo jakinda, edo nahi gabe, edo nahi gabe, baina, bueno, listo. Bueno, hortze horretzea artazantxo bat, batzuk ja ikusita dituko duzue. Zuen parte hartzea ondo gongo litzake. Zer sugeritzen dizue honek? Zer esan duzenake? Zer? Bota, ez da azterketa, Bidaia. Zer? Bidaia. Osea, irakurtzea, ez da, edo liburuak, bidaia. Imaginazioa. Askatasuna. Aventura. Irekia. Argia. Bueno, seguro que este se lo está Ametsa. Sendoa. Bueno, mila gauza esan daitezke, ez da? Segur zertan fijatzen garen, mila gauza bat. Irakurtzea da hori dana eta gehiago. Eta gainera, ze disiplinatik hartzen dugun irakurketa gauza desberdinak ateratzen dira. Beraz, filosofoa banitz, gauza batzuk esango dituzke. Idazlea banitz, beste gauza batzuk esango dituzke. Irakurlea amorratua banitz, izan da, beste gauza batzuk esango dituzke. Baina editorea, banitz beste gauza batzuk esango dituzke, eta hola, eta abar. Umea izan da, gauza batzuk, heldua izan da, beste gauza batzuk, itxua izan da, gauza batzuk, perdón? Baina, claro, nik hori dena ez dut hartuko gaur. Ni sartuko naiz, gure esparruan sartuko naiz. Gelan, umeekin, eskolan, lurrean jarriko naiz, bale? Enaiz hasiko gauza horietan. Jarriko naiz, umeekin. Bueno, pardon. Eskatu du joan nago, Zer... Astutan da baina inbeste jendekin eta. Bueno, orain entzun. Eta entzun lasai, ez dagoelako gero, galdera egiteko. Ez laburpen egin beharrik, orduan nola jegingo detu behartu dezuen eroz. Ez dut jakin. Eta ez jakin behar. Gero, helduko dugu. Cuando Lucía Peláez era muy niña, leyó una novela a escondidas. La leyó a pedacitos, noche tras noche, ocultándola bajo la almohada. Ella la había robado de la biblioteca de Cedro, donde el tío guardaba sus libros preferidos. Mucho caminó Lucía después, mientras pasaban los años. En busca de fantasmas, caminó por los farallones sobre el río Antioquía. Y en busca de gente, caminó por las calles de las ciudades violentas. Mucho caminó Lucía, y a lo largo de su viaje
iba siempre acompañada por los ecos de aquellas lejanas voces que ella había escuchado con sus ojos en la infancia. Lucía no ha vuelto a leer este libro, ya no lo reconocería. Tanto le ha crecido adentro que ahora es otro, ahora es suyo. Eduardo Galeano, libro de los saberes. Hau ere, zagoia. Eta zatitxo hau hartu du. Que ella había escuchado con sus ojos, esaten du momentu batean. Zergaitik esaten du hori? Vamos a escuchar con los ojos, había leído, ¿ah? Mitu hori ez dut peinare pentsatu. Hasiera, agian marrazkiak ikusi zitulako. Azkenean irakurtzen duzunean ez zuk sortzen dituzu ahotsak zure buruan, irakurtzen duzunaren ahotsak. Bai? Irakurtzen duzunaren ahotsak zuk sortzen dituzu buruan. Aha. Entzun dezu edene? Gehiago? Irudiak ikusten dituzulako, Irudiak ikusten dituzulako, zure irudiak, ezta? Zuk irakurri ahala, zuk sortzen dituzu irudiak, ahotsak, irudiak. Zerbait gehiago? Pentsatu duzue? Bueno, bai, nik ere horregatik hartu dut, ezta? Aldatu nahi nituen, jakinda jendea torko zala, aldatu nahi nituen, baina ez dut demora ikizatzen. PowerPointarekin bukatu dut, horregoako aldatuko ditut, eta udazkenekoa esatu behar dut. Hau ikusiko dugu pixka. Zertarako irakurri, zer irakurri, nola, zegoeratan, irakasleok zein zorra dugun, eta batez ere, azkena jarri dut baina, batez ere atxikimendua. Irakurtzearekin lortu behar dugun atxikimendua, lortu behar dugun. Zer da irakurtzea? Nire tokitik, lehen esan detena. Eskolatik hain naizizketan, maisu maestran tokian, ikusten. Zer da irakurtzea? Norbaitek esango lukeia zeo zer aurrekoa egin da gero? Zer egin den nik? Zer egin dizuet? Zer egin dizuet lehen? Irakurri? Gero jarri dut que ella había leído con sus ojos, había escuchado con sus ojos, beraz, zer da irakurtzea? Ez zer baino lehen. Ulertzea, bueno, irudikatzea, baina nik zer egin dizuet? Entzutea. Bale. Lehenengo gauza da entzutea. Eta gainera, da, egin daiteke gauza bakarra ez dakizunean irakurtzen, konbentzionalki. Baina entzutea, eta gorra izango bazina, bestera batera entzun. Baina gortan sartu gabe, baina zu moldatu arte, zure kasa moldatu arte, dena deskodifikatzen errestasun batekin zeatu arte, zer egin dezakezu. Beraz, eta gainera, zuk zeuk irakurtzen dezunean ere, lehen esan duguna, entzun egiten duzu. Zuk zure ahotsa, zure irudiak, zuk entzun egiten dituzu. Ikusi eta entzun, baina, kasu honetan, esan ere, norbaitek irakurri behar dizula, zuk ez dakizun bitartean. Eta hori, eskolan, zein itokatzen zaila? Guri. Inorri baino gehiago, guri. Gero, baitare,
konbentzionalki irakurtzen dakitenei, hau da, zahartxagoei, zango nuke. Hori, beraiek ere egin dezakete, bueno, baino batez ere eskolan, irakasleok irakurri dezakete. Ero ikusko dugu bezala, asko. Modu askotan, gero baita ikusi dugu bezala. Eta gero baditugu tresna. Bueno, hau jarri da, hona irutzen da edalako, baina hongo dira mila, Hau da, hor sartu, eta guztira ikaragarria dago, oso liburu honak, oso irakurriak, aukeratuak, bueno, dakit. Zinea gustatzen zitzaien txitoen istorioa. Behin batean, baziren Londresen, Inglaterrako kapitalean, bere amarekin bizi ziren 10 txito. Oso etxe txikia zeukaten, txabola baten antzekoa. Ikusi duzue estiloa pixkat, musika pixkatzen dute, ahotsa prestatua dituzte, eta sekulako lana, dokumentazio lana egin dauka. Baina hongo dira hori bezala beste oso. Honek esan ere, tartekatu ditzazkegula dakoak. Ni ari bat eman naiz, aldetxo batekin, irakurtzen, igual beste batzuk aurikularrekin egon daitezke. Olakoak entzuten, edo denotzako jarri, hori jamila. Ordu batez ere, irakasleok irakurri behar da. Irakurri behar dugu, baina, baita ere, umeak, ondo bere guztua, irakurtzen, lortzen dutenean, beraiek ere irakurri diezaiekete bestei. Irakurri behar dute bestei. Horrekin, disfrutatu dezakete beste, baina batez ere egiten duenak ikusten du. Hobeto irakurtzen, eta oso, baina esan behar du arrakastatxua, hau da, ensaiatu horretu. Ez, hasieran egin behar nuen bezala. Izango zen desastre bat, abiso. Desastre, hasiko zineten irakurtzen, abisatu gabe, testu gabe ezaguna, eta bueno, asko dakizue, asko jakin dezue horren aurretik, irakurketa egurako saioa da, en fin, bazenuten ja antizipatzeko zerbait, baina imaginatu, orduan, beste irakurtzeko ondo irakurri behar da. Bestela aspektu egiten dira besteak, irakurtzen nahi dana ez da ondo sentitzen, zertako, ez du zertarako. Hemen egin izan baren hori, hori izango zen gezur bat, gezurra. Etzan inor irakurtzen haituko, inorrez. Ez nik, ez irakurtzen duna, ez besteak. Zeka, baina esan dugu, hasizu, baina gero igual edo inorrez. Orduan, bakarrik ziurtatu behar da arrakasta izango dute. Ensaiatzea suposatzen du hori. Eta baina ikusiko duzuena oso ensaiatuta etorri da. Irakurketa saiora, guk egiten ditugu irakurketa saioa, baina tarteka behaiek ere eskatzen dute. Nik ere egingo nuke, bai. Zu, apuntatuta egitzen zara, eta ondo prestatuta daukazunean, esan, probatuko dugu, egingo dugu, entzungo dizunik, ez bazaude oraindik oso ondo prestatu gehiago, eta nahi prest zaudetenean, irakurriko dizu beste. Hala ere, momentu horretan guri, kasunak eta oso. Cuando Jesús salió corriendo al jardín, tropezó con Jeremías. Dios
abiertos, porque tenía verde. Ahora Gertrude está furiosa. Sacó su varita mágica, la quitó 5 veces y ¡ya! ¡Abracadabra! Jeremías tenía la cabeza roja, el cuello amarillo, la cola rosa, el bigote azul y las 4 patas violetas. Pero los ojos seguían siendo verdes. Ahora Gertrudis podía ver a Jeremías cuando estaba sentado en una silla, cuando estaba tumbado en la... Dezuena da, ensaiatuta asko, erderaz, baina poz-pozik gelditu da, besteak ere bai gustora egon dira, gustora geunden, berari entzuten, eta berantzako izan da plazer bat hori egitea. Aurretik prestatzen eta momentu horretan ja. Bueno, baina egia da lortzen behar dela autonomia. Bestela, betitik beharko lukete aldamenean, norbait, berak baino beto irakurtzen duna, irakurri alizateko. Orduan, joan behar dute autonomia lortzen. Eta hori da eskolako, bai? Galdera bat, liburu osoa irakurtzea beharrezkoa izango litzateke edo liburuko gauzati batekin nahikoa izango litzateke? Bai, 1000 egoera desberdin dute. Gaur ikusiko dezuena dira apurrak, baina egin daitezke olako 1000 desberdin. Eta komeni da gainera, ez beti berdin egitea, alderantziz. Eta gero ikusiko, adibide asko ikusiko ditugu orduan 1000 egoera desberdin azalduko dira. Orduan joan behar da autonomia lortzen. Baina autonomia ez da berdina. Osea, txiki horientzat nahiko autonomia da, txiki horrentzat nahiko autonomia da handixeago bat bilatzea eta lortzea berarekin jartzea esentzea. Hau, ja bakarrik dago, izugarri disfrutatzen du besteok irakurtzen diogunean, baina bera ja gai bakarrik irakurtzeko. Hau ere, honek ere ez daki oraindik erabat irakurtzen, baina ari da bere moduan irakurtzen. Lasai, inor molestatu gabe, nahi duen liburua. Autonomia lortzeko bidea. Egun batean, autonomia lortzeko bidean, aukera asko daude. Aldezu moduan irakurri eta bestei laguntza eskatu. Prismatikoekin begiratzen da dezue dena, gehiago ikusiko dituzue. Hau da, hemen gehienetan ikusiko duzue adinak. Eta hori da balorerik handiena. Eta gure eskoletan egin, posible dana. Eskola batzutan zaila izango da, baina gure eskoletan ez. Beraz, pekatua da ez aprobetxatzea adinak danetara. Asko hobeto daude umeak
berekoekin, adin berekoekin baina. Daneta. Baina, hortarako zerbaiten bidea joan behar da. Ez badaukazu motiborik irakurtzera joteko edo liburutara hurbiltzeko alperrik, zertako. Daukazu ez ilusiorik, ez motivaziorik, ez gogorik, ez ezer. Baina, eta inorre ez da juten liburuetara ez bada zerbait bilatzera. Zerbait hori, izan daiteke besterik gabe no pasatzea, besterik gabe. Hori izango litzake lortu beharko gauzarik importantena. Hurbiltzea liburuetara guztoz. Irakurtzaletasuna ez da gero bilatu behar den zerbait. Aurrena ikas dezaten irakurtzea eta gero zaletuko ditugu. Gero udaletxeak egin beharko ditu programa bereziak, zaletzeko, gero diputazioak ez dakiz zer. Izurratu degunean eskoletan zaletasun hori gero abertara kontatzeko. Beraz, egin behar dena eskolak da irakurtzaletasuna lortzea, pulsatzea, saiatzea, lortzea. Hori, ezer baino lehenago. Ezer baino lehenago. Pardon, zerbaiten bila joan behar. Eta hau frantzez nintzena, a ber, joskera aldetik, bueno, da, eska komplikatu xamarra da. Ez dugu irakurtzen ikasten, irakurri ahal izateko. Baizik eta jakin nahi dugulako zer jartzen duen, ikasten dugu irakurtzen. Hau mundiala da. Umei ez eskatu irakurri behar dezu, ikasi behar dezu irakurtzen oso ona delako. Zure bizitzan, bueno, honek irekiko dizkizu atea. Baina eskaintzen dioguna da, un rollo insoportable, lortu zer idea eskatzen. Ez. Umeak ez dira militanteak. Ezertan ez. Hori egin dezakegu helduo, badakit aurroio badala, baina guai, behar dut ez dakiz zertarako eta ingo dut. Umeak ez. Beraz, jakin nahi badute ze jartzen du nor, eta batez ere, nahi badute zu bezala pasa hain ondo, eta sentitu guk besteo sentitzen duguna, eta emozionatu besteok emozionatzen garen bezala, eta parra egin besteak hori irakurtzen ari direnak, parra egiten ari dira, eta nik ere jakin nahi da zer. Horiek danak eramango nuke ikastera, irakurtzen ikastera. Ez alderantzez. Eskarra horretan behar dut, zerbaiten bila, esaztu, horretan behar. Eta guk ez dugu jakin behar zeren bila. Zerbaiten bila bakarka, dinaka, elkarrekin. Zi, bai, presaudete orduan? Betaldea sartu? Onduan esaten nahi zaizu, hola, bata bestearen onduan. Ixirizkio. Bai, lan egingo dezue. Bilatu dezu ez da, zuke marrazoi buruzko beste liburu bat. Besteak ekarri indie, beste liburu bat. Marrazok edo euskalo. Dena marrazok aldia hori bai. Ez, dena marrazok ez. Hemen izan hori gara hori. Iban, zudera zutara zoetxen. Hau da, txokok, ez? Bueno, zerbaiten bila, baita komunean
sartu da, ikusi du, zertan ari diren, junda beste, bueno, hor sartu nahian, ez da? Beste liburu bat ekarri die, eta... Agite, konbentzionalki irakurtzen, momentu hortan, hori jo. Beraz, hau ez mesedez. Bueno, hemen, gazte asko zabete, Mafalda ezakit ezagutzen duzu, baina, bueno, ni naiz Mafalda zalea amorratua. Eta danetako etortzen zaitu no Mafalda. Es inútil, todavía no sé leer el diario, el periódico. Lo único que me han enseñado hasta ahora en la escuela es que a fulanito lo mima su mamá, o que menganita sea su moño. Y yo quiero saber qué pasa con Johnson o Fidel Castro. Pero parece que ni a Johnson lo mima su mamá, ni a Fidel Castro sea su moño. Claro, ze izango balitz. Bueno, ematen dioguna irakurtzeko, naiz eta oso interesantea izan. Gero, azaltzen dala, notizitan edo nun baiten, bueno, eta bira, ikasi den mi mama me mima, eta gero aurkitzen dut hori, ez dakize liburu interesgarria, bueno. Claro, hori ez da azaltzen, no, bakarrik eskolarako egin diren liburu ez dira. Gauza, horietan, bakarrik. Eta hori konturatu naiz, hor daukazu erabatai. Moskeatzen, hasita bai. Gitan edo ditu bera gartzen horiek. Baina ez dira baten egiten zuen. Hori zurtzen. Zabea numero batxeren nahi dut. Irakurtzea da batez ere, irakasleon zeregina zaitutu dutela. Karo, eta ordaintzen dute, beste gauza batzuen arte. Baina eskola hortarako sortu zen. Irakurtzen, idazten eta kontu batzuk egiten ikasteko. Eta gaur egun alde izan bat dut. Jarri prismatikoan bai, bale? Eta ikusten dara baino gehiago. Lokala be elegantia da, Gela bada, Bai, zuk ezagutu zen, gela baina ederra. Bueno, guk edertzen du. Bueno, polita da gela, baina gela bat eskola askotan da. Hau adibidez irakasleen gela, eta hor bazkaltzen dugu, baina erabiltzen dugu. Baina ikusiko duzu, liburutegia osotasunean, eta ikusi zertan ari diren eta irakasleon.
Aurrera juntatu denez, hemen jarri ditut batzuk. Gure ikasle kontrola denez, gu zertan oinarritzen garen, zeinekin formatu garen, batez ere, zeini jarraitu diregun, eta jarraitu diregun, lehen esan duten. Bale, hori non daude. Mira Ferreiro, Francesco Sanucci, lehen esan dutena, irakurketarekin justo, ez alako lotze baita ere, baina, bueno, Rebeka Urina Educar para Ser, hori bai dalari ezinbesteko liburua, denok irakurri beharko genitena, Educar para Ser. Gero, Arno Ester da, los talleres de educación creativa, era ikertu zu, la formulación deitzen dana, eta da gizakion behar bat, mugimendu batzuk egiteko, gero David Bueno eta kompainia mundialak ere, gure Britannia nola ez. Mari Carmen Díaz Navarro da Mi escuela sabe naranja, La oreja verde de la escuela, Los pendientes de la maestra, oie, zoragarri liburuak. Gero Joan Domenech da en la educación lenta, guretzat beste oinarri, zutabe, importante da. Dauka zer ikusiri zuzenean irakurketa idazketarekin, baina guretzara oinarria, zertarako irakurri. Diskutatzeko bat ez. Eta umeen garaian batez ere diskutatzeko. Hau ezagutuko duzu, hau ez da eskolakoa. Izan ziteke, baina. Вот и база сидела. Что висит? Читай. Disfrutatzea da bakarrik parraia, algara, ez da? Hau ere disfrutatzea da, noski. Hori oso importantea da eskolan ulertzea. Ondo pasatzea eta disfrutatzea da bakarrik.
nor bere beharra betetzeko. Hemen daude benetako liburuak ipinen ez direnak. Jakin mina hasitzeko. Lan bat egiten nahi dira, informazioa zehatzak jakin nahi. Idazteko ere behar da, estudiatzeko, gero beharko dana, inbeste estudiatzeko. Txikitatik, gustatzen zaie gainera, estudiatzea, baina, ez edo zingon. Baieztatzeko edo zestatzeko guk uste duguna, entzun duguna, batek esan duena, a ber, no, el diccionario no dice que esa palabra sea mala, que sea mala palabra. No. ¿Y que es una asquerosidad inmunda? No dice que es una asquerosidad inmunda. No, tampoco. No puede ser. Lee, a ver. Sopa, dando de caldo con pasta, especula. La caroncias. Y lo tengo que demostrar científicamente, no la irakurri. Beti, behinetako funtzioarekin. Irakurtzearen funtzioak zeintzuk diran, jakin da, beti irakurri behar dugu eskolan, hola, benetako funtzioarekin. Eta berriz errepikatuko ditut, gauza batzu. Benetako funtzioetako bat da disfrutatzea. Behar dugu gaude toki berean, baina beti benetan egia, ez ere zuetan. Txanez, hemen, atutxo batzuk. Zera dut. Tertulia nahi dira. Levantó su nariz, olisqueó profundamente y dijo: a carne de niño abuelo. Horixe da gehien gustatzen zaizuna gazka, oso da. Zein gehiago, venga, beste batek. Venga, Luar, konta iguzu, ze liburu aukeratu duzu. Baskubeltz taldea, den abenturak. Esan nahi nion neska honi, orain zatitxoak irakurtzen nahi dira. Zuri, bai, hori da, lehen agertu dira zuri. Baina, etxean liburu osoa edo eskola liburu osoa irakurri dute, garen aekeratzen dituzte zatitxoa. Eki, irakurri guzu. Benjamín, mientras tanto, me contaba chistes. Así te animaré, tío. Jejeje, jejeje, jajaja, jejeje, jejeje. Había un jugador tan malo, tan malo, tan malo que una vez metió un gol y en la repetición falló. ¿Cómo se llama el portero de la selección griega? Nicolás. ¿Cuál es el gol que más duele? El golpe. ¿Cómo se llama el peor jugador de la selección japonesa? Nikita Nitoko. Burua honena izatxa azkena, izatxa diruditena, burdinbidean barena, txistuka dator, trena. Toi zertzen, zure txikitako gustuko na? Txikitan asko trena gustatzen. Bai, baina liburu hori egia da, Nintzak ez egoten nintzen diola
Etxeapi. Aikoa, Anastasia izeneko gizon bat eta nahizula Burdinolanin lana eta lortuzun da egun baten denak junintzian Burdinolatik, zeba ja ezan nio etortzen dola eta beha okarriak izan. Okarrik? Eta orduan, egun baten etorrizkan Zaratazpiko sorgina, eskatu zion pertsoa ditiko, baina pertsa. Zer da pertsa? Baina santzionez ez. Baldebe. Santzionez ez. Bea, bere pasarte gogokoen, a ber. Ez dizut pertsori egingo. Ondo entzunaldiak, bai, hemendik ez duzu nik egindako pertzik eramango. Dakik nor naizen, ezagutzen zaitut bai, Zaratazpiko sorgina zara. Baserritar gaixoen aurka maldizioka ibilioiden sorgina, maltzur bera. Ez naukauri ezagutzen, eta ikuste dudana baino, maltzurragoa izango nau pertsori egiten ez badiak. Esan dizut ez dizudala pertzik egingo. Anastasioren ezetzak sorgina zehara oso retzizion, eta hola gizon gaixoaren bizimodua okertu zuen begikoa botazioa. Horra idia tertulin nahi dutenak. Hau da, horrati daude, adin desberdinetakoa. Zeintzuk nahi duzue, datorren dako egunetarako tertulian parte hartu. Eta zer liburu aukeratuko duzue. Prestatu, etxean, irakurri dena, eta gero ekarri, egun horretarako, zatikitxo bat, bestei, irakurtzen. Hizkuntza ere bakatu, Bai, berdin dio. Hizkuntza ere da, hizkuntza ere berdin dola, Bai, aukeran usten badizu, errespetatu behar dizu gero. Zertan egin, zertan, beti benetako funtzioarekin. Bueno, ¿qué podríamos hacer por Manolito y su hipo? Primero, bueno, es que Felipito es así. Primero podemos ver qué nos explica el diccionario sobre el hipo. Mira tú, qué idea. Hipo, que a él le encanta eso, como a mí. Yo voy al diccionario y luego me entretengo viendo otras cosas. Bueno, pues ahora ya no lleva el diccionario, así como he hecho yo. Hipo, movimiento convulsivo provocado por contracciones involuntarias del diafragma. ¿No te sentís al menos un poquito más importante? Beti benetako funtzioarekin. Ahora, benetako, funtziorik importanetariko beste bat, da, lehen zuk esan beste. Ulertu nahi izatea. Ulertzea dugu esan. Baina, jakin nahi izatea ze jartzen duen toki batean. Osea, idatzi. Eta hau, sartzen dut, berdin zaiz eta hitz egiten dut. Hau beti jarri nahi izaten dut eta jartzen dut. Eta gaina, orain, ondo datak. Hau, eta neska egira honek bidali zigun eskutitza. Bosnieraz idatzia. Bueno, historia oso luzea da, ederra da, unkigarria da, inoiz ahaztuko ez zaiguna, ez umei, ez niri, ez herriko familia. Baina, idatzita dago dena, kontatuta daukat, nahi izan ezkero, daukazue historia guztiak jakitea. Orain, nahi prozatuko. Baina, zan ere, jakin nahi genuen. Ez umeak bai, baina ni hori ez, umeak irakurtzen duten bitartean nik aprobetxatuko dut eta bitartean ningo ez dakiztea. Eta askotan idaztekoa. Ez, Orduan, nik
emozioa eta maitasunaren boterea eta altxuena. Eta asko ulertu genuen. Ulertu. Ze gero, handik urte batzutara, ze orduan ez zegoen hainbesteko itokinik eta, handik urte batzutara, lortu genuen bosnieraz zekien norbi, ekin harremanetan. Eta ulertu genuen guztia, baieztatu genuen, ondo ulertu genuen. Eta ulertu gabe duditu zitzaigunak osatu behar, berari esker. Baina importantena guretzat momentuan ulertu genuen. Eta lortu genuen, Euskaldun petupetuak izan da, ez ni, Euskaldun berdea naiz, baina bosnieraz ulertzen. Bueno, nola jazki, zaitutako funtzioa, estrategia anitzak erabiliz. Horregatik ezin da errepikatu 1000 aldiz gauza bera. Egunero berdin. Orain, errepikatu dugu, gero binaka, gero egingo duz dakizten. Asteazkenan berriz, o asteazken guztietan, edo ostegunetan ez dakiztean. Eta arratsaldetan lautetik ostetara, egingo dugu ez. Anitzak. Aniztasuna, gure eskoletako aniztasuna, danetan izan behar du. Ez bakarrik adin aniztasuna, baizik eta estrategia aniztasuna. Neska hau da, nerea. Ez daki, irakurtzen, konbentzionalki. Zer egin du? Beste batek, edo irakasleak, edo beste laguntxo batek, behin da berriro irakurri dio, izugarri gustukoa zitulako poema horiek, behin da berriro irakurri, buruz ikasi, eta gero berak. Berak, horrela ikusten, baina berak hartzen zu liburua, eta denak irakurtzen zituen hori. Denok ezagutzen duzu estrategia hori. Gero, grabatzearena oso polita da indarez, gero horrekin CD bat egiten dugu, denon artekoa, eta denak parte hartzen dute. Hauek ez, berez, izango baliz irakurtzea, dakitena bakarrik, hauek aparte egituko diak, baina hortxe esatzen da. Hau da, txoko batean joatea, eta bere kixak. Hau da, batek irakurtzea, eta besteak komentatzea, nahi dira denon artean, zerbait egiteko da, eta orduan, bueno, batek hartu du eta besteak.
Hau da, bestela, ibiltzen dira libre, nahi dutenarekin eta nahi duten tailerretan, eta baina momentu batzutan elkartzen ditugu guk irakurketa eta idazketaren prozesuen arabera. Guk ikusteko haue daude, halako etapatan, silabiko alfabetikoan, erdi ez dakizzer, lehenengo aztarnak ez dakizzer. Orduan, elkartzen ditugu horiek, astean ordu erditxo batzuetan, bereziki beraiekin lantzeko komen izaina. Hipotezi dituzten, eta hortik aurrera jarraitu alizat. Hori dira momentu bereziak. Horregatik dira, adin beretsukoak, horrez, ez dira adin berekoak, baina bai, eta estrategia hori ezin da errepikatu, esan nahi dut. Horre balio du, momentu batzuetarako, eta bolara batean. Zea etorri zalako, Pello Añorga etorri zan, bere ipuina kontatu ziztuman, historia boli badaukagu berarekin, harreman handia, eta azkena etorri zanean, holako joko bat egin zuen, ipuina, patata, horiek izan zituen, alpargata, patata, tomate, eta izugarri gustatu zitzaien, hortik aurrera, igual, bukatu du irakurtzen eta batek esaten zuen, ipuina, patata, orduan, segin zuen bintxa, taka, hartu interes hori, eta prestatu, ikusten zuen, txarteltxo batzuk, momentuan, edo idatzita patata albargata, ez da denbora pasabean materialak prestatzen. Hoieria prestatzen ditugun gauzatxo bakarrak. Ez da ezer behar, liburuak behar dira bakarrik, irakurtzeko. Baina holako ariketak ad hoc esaten direnak, ez da, talde horietan ikatzen ditugunean. Eta hori da, Xune, kasu horretan, Xune badaki txarteltxo horietan bakarrik jarri dezakela patata, alpargata, oie bakarrik, ez edo zer gauzat. Orduan, hala ere, nola behiratzen duen, eta bera hauze izango zen, patata, edo alpargata, bera ira, hau ez da, orduan hau da peruna, patata. Hora ira, erabiltzen bere jakinduriak edo bere dakiena aida erabiltzen aurrera egiteko. Baina orduan, erabiliko dute, tarteka, zeo asko gustatzen dizkiolako jolasak, eta beste momentu baten berriz ateako dute, eta berriz jolastu dira. Baina esan nahi dut, ez dala material bat, orain ja, astero, ez. Beraz, sormena guk behar dugu, Bai, eskatzen dugu. Arratsalde honetan ordu erdi batean idatzi zezuen dugu. Eta gero, sormenaik ez daukagu bat ere. Eta dana esan behar digute. Torri behar dute adituen, eta ez dakizeitzu, esatea. Egin behar duzuen, aztezkenetan, nola, tartetxo batean ez da. Eta dena, kontesto liburuak, dena. Sentitzen dut, baina, orduan gu zer gaitzen gara. Gu, aspertuko gara. Ez dezu aguantatuko berrogei urte ilusioekin aguantatu ez, nik pasaretik dezen. Hori egiten badezu, Ako batean, azaldu bazate, ez da posible. Eta gainera, ez da inor, gu baino adituagoa, ez badago ume horiekin, egoera horretan, ez baditu ezagutzen ume horiek, ez badu ezagutzen eskola horretan zaidan gertatzen. Ezinezkoa da, ariketa batzu berentzako eta momentu guztietan, eta igual da otxarkoagan, zizuk irgoian, nola da posible hori. Eta gero deno jartzen dugu, hau da, horrein askatuko nizkiz, hau da, lizentzia dakat, baina jubilatik. Eta leku guztietan, jarrita daukagu deno, umen, erritmoa, errespetatuko ikugula. Iun, pimiento, gezurra. Gezurra. Lako gauzak egiten badira, gezurra. Eta naiz eta oso adituak izan, kortzen zaizkigunak esatera gauzak, hartu ideia, hartu esperientzia, baina gero ezin dituzu errepikatu. Zuek sortu behar dituzue. Zaudeten umeekin, egunean, egoeran. Beste dut ez da egokitzen beraien motara, eta interesa. Hori zeinek ez du jarriko gaur egun.
inor ez du jarriko, guk ez ditugu hemen erritmoak errespetatzen, testo liburua jarraitzen dugu. Baina gira da, testo liburua egiten badezu ez duzu hemen erritmoa errespetatzen. Zetik ez duzu jartzen lasai asko, testo liburua erabiltzen dugu erosoa dalako guretzat. Aspergarria da baino, erosoa. Bueno, niri ez zait erosoa egiten, baina egiten bazaizu edo ez esan, umen sormena, ez badiozue uste, ez zer esaten, ez bazaio tokatzen. Zer sormena. Zer sormena, denok egin behar badute, danborrero berdina margotu, ala tamborrada. Zer sormena da hori. Eta zer dago, beti egongo dira gaizki margotutakoak, txukun margotutako, todos veamos claramente que Aitor siempre es un desastre. Pintando el tamborero, leyendo no sé qué, y... Bueno, bai, beno, ez que oso gaizki ematen dituko. Oso, eta ez da guk dena ondo egiten dugulako, ez da pentsatu ere. Baina, saiatu gaitezen, pixkat, ume begira jartzen. Hori, eta sormenarena. Maixo maestrazea, ezinik ez dugu bat ere sormenik eta txika, ez buscatu empleo. Hemen behar da. Ez que ez dugu pazientziari, buscatu otra cosa. Hemen behar da pazientzia. Ez que, claro, zer nahi zu esatea. Bueno, por supuesto, anda, esaten nahi. Baina, zentratua edo gauzat edo jokatua irakurtzeko. Irakurtzeko era, maila, erritmo eta interpretazio ezberdinak onartu behar dira. Eta bestela ez jarri, hori da bestela, egiten duzuen, ez jarri, bintzat ez jarri. Zer uste duzue? Uxuek eta alaitzek gauza bera ari direla, osea, Uxue eta alaitz ari direla gauza bera ulertzen, edo hartzen, edo harramatzen, edo ez, noski. Baina gustu asko daude bila liburu berarekin, elkarrekin. Zaigan hau jasotzen, zergaiti dagoen hain gustora. Ez daude behartuta horre? Horjabidean edugu. Eta ze aida egiten? Bere erara aida ikutzen. Bere erara. Soluzioa da? Perseverantzia ikaragarria da. Juan, esai guzu, zein irakurri duzu? Azazkalo. Eta? Dira, da monstro bat, azkazalak luze-luzeaz egin da monstro. Eta gustatzen ez jo eta jatea. Eta... Zer irakurriko zu? Azazkalo, nahi bat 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 ez. Esan poliki, esan poliki. Azazkalo, bala? Bale. Monstro hau.
A ber, erakutsi? Erakutsi ez, lehen egin dezu bezala? Azkazatu. Bale? Zuri? Hasiko naiz. Bai, irakurri. Pasarte gogokora. Monstro, pauso, monstro, belize. A ber, egin behar dezuna da lasaitu lehenengo. Lasai irakurri. Venga, nahi dezunean. Monstro, pauso, hasi. Isilian, ohera urbildu zen azazkalo. Antxe zioan erdi makurtuta, besoak luzatuta eta hortzak estututa. Zurineren ondora iritsi zenean, erakuslea itxatu zuen, ari estarria zeharkatzeko eta bat-batean puzkerrak alde egin zion. Erarraza? Bale? Egoera. Caramba, qué bien. Aquí, bueno, argentinos dago, nik ¿a quién quieres hacer creer que sabes leer, Guille? Tengo imaginación, ¿verdad? Pues puedo imaginarme que el diario trae las noticias que a mí me da la gana, sobre el mundo y la política y los caramelos y el gobierno y todo. Ajá. ¿Y del presidente, por ejemplo, qué dice hoy el diario? Por favor, me pone por las nubes. Señor, ven ahí ya, y la mujer, Manolito dituzue, eskolan? Pentsako lanak agintzen berezien zuen da, horrela pasatzen duten etxean. Asko. Egia da, Orduan pentsatu, jarretuko zuen, egiten badezuen, edo ez. Bakoitzak, alduen bezala. Eta hau ikusten guztia irakurtzea. Antizipazioa da asko importante. Antizipazioa landu behar da. Baina, gara, hortarako ematen dieguna irakurtzeko benetako izan behar du, zentzua eduki behar du, ez da trampa izan behar, zerbaitetako izan behar du, zerbaiten bila behar dugulako, edo nahi dugulako, ez dela ezin da antizipazioa landu. Eta da, ezinbestekoa, estrategia bat, ezinbestekoa ondo irakurtzen ikasteko. Eta antizipazioa da makrotik mikrora. Makroa da, hau sebera, adibidea objeko bat dugu. Makroa da, etorri zeatela, ja jakinda, zertatik joan saioa, zeinek emango zuen, zehozter badeko zuen izan,
badakizu ez estilo dudan, batzu, beste batzu deskubritzen aintzate, baina, bueno, beste... Orduan, antizipatu duzue. Etxeate, etorri honea, eta, a ber, guai, meserik auskalo, zertaz itzein ere duten, hemen, zesan duten. Hori da makroa esan dut. Eta gero joten da, zehaztenia, zineztenean, batzu esan taka, jarraitu detenean, joan zeate antizipatzen. Behitu bez, tarteka botako du zerbait, ez dakiz zer, txiste txarren bat saiatzen da egiten, ez dakiz zer, eta, bueno, antizipatzen duten zen. Eta agian ja antizipatzen duten zeate, zer esango dudan gutxi gora, bera. Horren jartzen betera zea bat, igual esango zuen, claro, hemen zer esango du, baina zaudete jo bentsu du, zerbait esango du, hori da. Eta ordu, irakurtzen dugunean berdin, aurrena da makro hori, zer testu hori nundik etorri dan, horregatik, fotokopioa suelto, pues ala, mazazo, zer etorri da, edo zer goza. Edo zen momentutan, tokatzen dalako, ez dakiz ariketak egitea, pues horren, dekartzen dizkizuen fotoko behatzu, zuen, etorri zeate bain errekerotik, edo musikatik, edo zoriona zuri kantatzetik, eta berdin da, baina nik dakidanez zer nahi deten, iristen zeate, baten dizu etorri sueltori, hasta que os enteráis de kegoa, pues ya pasada ya saioa. Baina gero umeak ez dizia adiegote, beraien kulpa da. Nintzatu gabe zer egiten dugu. Orduan, testua, ze testu izan leiken, nondik atera da, zertaz dihoan gutxi gora bera, zer gaitik ekarri dugun testu hori. Gero, irakurriko dugu izenburua horrekin antizipatuko dugu pixka bat horretua. Lehenengo parrafoa irakurriko dugu eta pixka bat antizipatu dezakegu bigarrena. Esaldi bat irakurriko dugu eta ja, igual urrengo esaldia gutxi gora bera zen izan deke. Hitz bat irakurriko dugu eta ja, urrengoa gutxi gora bera zein dan ere bai. Eta esaldi bukaeran ja irakurri gabe ere esango dugu. Eta hitz baten barruan letra batzuk ikusita, seguru naia bukatuko dugu. Ez dugu irakurri behar dena. Hori da antizipatzea. Orduan, Mafalda da irratia entzutea, albisteek, Nueva York, exhortación del secretario general de la ONU para que se logre el desarme. Exhortación, ¿eso qué quiere decir? Supongo que pérdida de tiempo o algo así. Claro, como es el secretario general de la ONU para que se logre el desarme, que llevamos millones de años, exhortar, alentar con manos. ¿No te dije? ¿Zer? ¿Zapata? ¿Lokarria? Txalo bat eman dugu, zehartik irakurtzen. Gustatu alzaizue. Gustatu alzaizue. Oigan, ¿tú? Estu, zehatzean, irakurri. Zartzen da baino antizipazioa. Beraz, honerak irakurtzen beste asko, baino... Heldu
batzuk baino beto. Autozuzenketak bultzatu. Autozuzenketak. Bestela beti beharko dukete norbait ondoan esateko abets, txoek, baizkin duzu aberatzera, berriro, eta ez ikutu buruan aberte, hor, zer gari du, ez, askotan gainera behar ez batean. Lehen, ariketa hori egin izan badeno, oso gaizki irakurriko zenuten. Seguro, baina nik ere, zaren, esan bere, oso gaizki. Gauza batzutan, konturatuko zineten zuek, baina batzutan, gauza batzutaz zuek ez, baina beste guztiak baina. Beraz, ze autozuzentzen dugu ulermenean traba egiten duguna. Konfunditu geha eta aurrera jarretzen dugunean, zerbait etxirriatzen duenean orduan egiten dugu atzera. Baina, horako ikerketak eginda daude eta ez badu trabarik egiten aurrera jarraitzen dugu konturatu gabe, gaizki egin dugu. Orduan, importantena da hori norbera zuzentzea eta ez badio trabarik egiten aurrera jarraitzen du eta ez zer gertatzen. Baina azterketa bada, orduan bai gertatzen da. Claro, ez badezu erakurtzen jartzen duena, akatsi duzu. Baina, agian ez daka garatzen dugu arazi. Egin, bukaeran, ez? Oso ondo prestatu zu, grabatzeko txikientzako eta garazi ondo prestatu zuen eta bukaeran bakarrik egiten du, trabatu egiten da pixkat, esaten du eta momentuan egiten du atzera, baina lehen garazia zazkalo erakurri duenean ere egin du, bare bat aldiz eta, orduan hori arte zuzenketa, hori da. Hemen bukaeran, eta gutxi antzematen da, baina nik grabatu propio, bere egiten zuen hori eta... Ya está, ya llegó el invierno. Lea está bien calentita con su bufanda. Fíjame una puntita de tu bufanda, le pide el pollito. Estoy muerta de frío. Desde luego, responde Lea, apretujando tiernamente al pollito contra ella. ¿Apretujando? Hace mucho frío esta mañana, dice el conejo. Estoy helado. Dejadme una puntita de vuestra bufanda. Claro, conejo. Ven a calentarte con nosotros, responde Lea y el pollito. Si está bien así, los tres juntos. ¡Qué frío, amigos!, dice el zorro. Estoy helado. Dejadme... Colorín colorado. El cuento se ha acabado. Lea, el pollito y el conejo ven marcharse al zorro. Solo una puntita, ¿vale? Le grita valientemente Lea. Amigos míos, sabía que podía contar con vosotros. Sois verdaderamente... adorables. Colorín colorado. El cuento se acaba. Ia maravilloso, es que... maravilloso, gero kontatu zuenian irakurri gabe, maravillosos, sois verdaderamente maravillosos. Eta orduan egiten du, sois verdaderamente adorables. Vale, elkarri lagunduz. Interazioa elkarrekintza eta elkarrekintza bideratuz. Asko hobeto ikasten da elkarrekin, dudari gabe. Baina behar dira momentuak, bakarrik, beste momentu batzuk berdinekin, hau da, umeekin, beste batzutan helduekin, beste batzutan kanpokoekin, baina elkarri laguntzea da gehien laguntzen diguna ikasten. Eta bizin dago. Eta horregatik faltak hori argi dauka, eta hori esaten dira. ¿Quién es este tipo que dice? El llanero solitario. ¿Por qué solitario? Porque lucha él solo contra los malos. ¿Cómo? El borrico
opuesto y no sabe que es mucho más positivo trabajar en equipo, hay tipos ignorantes. La verdad es yo seguro que es un fan del género social. Baina elkarrekin egiten dugunean, ritmoa, maila, era, eta ez dira berdinak. Orduan, lagunak ibiltzeko onartu behar dira gauza guzti horiek. Ezin ditugu lagunak gu bezalakoak. Eduki, oso ezbergarri izango litzake gainera, eta beti haserre egungo ibiliko gineke, lana ispilua egingo duteta. Eta orduan, hau beharrezkoa da. Mafalda da una máquina, gaur dumek esango luketen bezala, eta Manolito da, pues eso, ahora me puso para no sé quién me manda a embarcarme en estas cosas con él. Pues recortarme. Como si no supiera que siempre pasa lo mismo. Ducha. Soy más estúpida que no sé qué. ¿Malmoviste de una vez, Manolito? No soy una IBM. No sé quién me manda a embarcarme en estas cosas con él. Baina da, irakasleo, maisu maestra, estamos dispuestos a embarcarnos en estas cosas con nuestros alumnos, o mejor hacemos otra cosa. Eta, ikasleen artean ere, hau lortu behar dugu, batzuekin oso azkar, beste batzuekin mantxo, batzuekin sekturako algara, besteekin tristego, batzuekin ez dakizten eskurrituko dugu, eta besteekin beste zerbait, eta batzuekin hola da. Baina talde bat osatzen dugu eskolan, eta elkarrekintza. Toma, y a ver cuando aprendes a escribir. Gracias, Felipe. ¿Qué te escribió Felipe en ese papelito? Una de las cosas que tengo que hacer en mi vida. Como no quiero olvidar todas las cosas que tengo que hacer en mi vida, a medida que se me van ocurriendo, le pido a Felipe que me las anote. ¿Y eso lo enoja? Sí. Yo la hago en mi vida. Hor, biak ari dira izugarri ikasten. Ez bakarrik irakurketaz. Ikasten ari dira hainbeste gauza. Imaginatu ezin ditugunak ere. Ez txikiak bakarrik handian da. Baina hau, adibidez, irakasle teknika. Elkarrekintza hau da, irakasle eta ikasleen arteko. Guk egin behar dugu hau. Testuen gorputza eta arima ulertzen lagundu. Ze, testu konplexuak erabili behar ditugunez, benetakoa direlako eta batzutan behar direlako, ezin ditugu baztertu testu interesgarriak eta testu konplexuak eta zailak direlako. Ez, egin behar duguna da lagundu ulertzen. Beharrezkoa badira, lagundu behar dugu. Baina hori irakasleekin behar dugu. Eta hau gomendatzen dizuet, artikulu osoa, ze askotan hau dakigunean irakasleok, lagundu diezaiekegu pila bat umei. Pila bat eta askotan hor bukatzen dira zailtasunak. Baina ez dakigu askotan. Osea da, testuak berak dituen zailtasunak. Las relaciones textuales, las relaciones anafóricas, catafóricas, hori dana, eta umeen ulermena gehienetan hor trabatzen da. Gehienetan. Hori guk, baldin badakigu nola lagundu horretan, izugarrizko errapena. Cuando los niños de tercero o cuarto grado no interpretan adecuadamente el enunciado de un problema matemático o una nota de divulgación científica, se suele afirmar muy rápidamente que no saben leer, como si se tratase de un mecanismo llave que una vez adquirido abre las puertas de cualquier texto y en cualquier circunstancia. La pregunta a hacerse en esos casos es ¿cuál es la complejidad lingüística de ese texto en esta circunstancia que estos niños aún desconocen? ¿Cuál es la complejidad conceptual, matemática, temporal, causal que encierra este texto en esta circunstancia y que obstaculiza la comprensión?
cuáles son los saberes previos de esos niños cuya ausencia promueve interpretaciones diferentes. En definitiva, los niños pueden saber leer algunas cosas y los maestros, las maestras, tenemos que seguir enseñando a leer durante toda la escolaridad. También a Luisa Castelo, oso artículo de guerra. Zer irakurri. Behar duguna. Behar duguna. Eta denok ez dugu gauza bera, behar momentu berean. Eta claro, un programa planifikatzen badizu orduak eta egunak eta bostaldiak eta planifikatzen dugu edo metodo bat hartzen dugunean metodoak agintzen du, planifikazioak agintzen du eta horrek aurrera egin behar du a pesar de eta orduan ez da egia esaten duguna. Ez momentu bakoitzean behar desberdinen daude eta hortarako nauna da. Gustatzen zaiguna irakurri behar dugu, batez ere gustatzen zaiguna. Eta bakoitzari gauza desberdinak gustatzen zaizkio. Eta zergatik da gutxiago komikia, ez dakiz zer baino zergatik. Zuri gustatzen zaizuna irakurri behar duzu. Eta Felipitori histeria gustatzen zaio, behitxu. Zergatik ez. Ojeando el diccionario, uno aprende siempre cosas nuevas. Ayer, por ejemplo, encontré que portantillo es el paso corto y rápido del burro y otros animales. Y pasa por ahí Manolito. Bueno, ¿qué día ahora les pasa? Pues ya, aurkitu du aplikazioa. Ha aprendido portantillo y ahí lo tiene. Segundo torre zaion. Ojear el diccionario, ha venido de personas. Bueno, por cierto, zer esan behar du. Komikia gutxiago direla. Kontratzen zure, hor, Manolito pasatzen danean bitu ze aurpegia dituzten Felipe eta Rafael. Eta gero, zer aldatzen da? Hau, eta dira sanda dago. Nola hori gutxi gorrela? Gustatzen zaiguna, baina, claro, opari egin badegu gustatzen zaiona, ¿está? Felipe, ¿sabes qué se me ocurre regalarle a mi mamá? Un libro. Fantástico, ¿cómo hiciste? Y pensé que me gustaría que me regalaran a mí, si yo fuera mi mamá. Claro, ese es el sistema, ya está. Aunque no sepa qué diablos quiere mi mamá, la colección completa de modelos solitarios. Zer irakurri. Gero esatuko naiz, liburuak eta. Desio duguna. Gustatzen zaiguna, batzutan, aurretik ez dakigu gustatzen zaigun edo ez. Baina desio badaukagu, gogo bat, orduan, guk aukerak ematen ditugu. Irakurketa saioak egiten ditugu astean bitan, eta aukera hor jatzen ditugu, ze hiru irakurketa egingo diren, bat euskera, beste erderaz eta beste ingelesez, eta beraiek apuntatzen dian egiten saiora. Eta astean bitan daukate aukera hori egiteko. Batzutan liburu luzeak irakurtzen ditugu, kapituloka eta. Baina aukera daukate juteko, geroz bueltatzeko, geroz bueltatzeko, nahi duten bezala. Eta desio duten hori guk ez dugu aurretik planifikatu. Eta ez dakigu zerbaitik. Nik ez dut jakin, eta ez jakingo inoiz, zerbaitik egon da. Erderaz tutik ez daukan, lau bosturteko une bat, asteak eta asteak, asteak joan, asteak etorri, erderazko irakurketa hortan. Zergaitik egon da, ez dakit. Baina egon da, astero. Eta hor, orduen ia, beste batean,
Desioa da, hori. Gustatu zaio, zerbait gustatu zaio, baina agian ez liburua. Era la tragedia de los Andes, merezi duena, eta hori guk irakasleok erabaki behar dugu askotan. Hau da, guen gaude hor beste ume bat bezala, ez. Gure kriterioarekin, kriterio hori formatu egiten da, eta kriterio horrekin erabaki dezakegu merezi duela Juan Cruze Iberiabide elkartzea eta bere ipuinak entzutea. Eta hori guk erabakitzen dugu. Eta hor, denak egon behar dute, guk ala uste dugulako, merezi duelako. Batzutan hanka sartuko dugu, igual ekartzen dieguna, ekartzen diegunarekin igual zeu asmatzen. Baina, denekin arian, ez? Batzukin seguro bai. Ze saiatzen dira kriterio irizpide profesional batzuk erabiltzen horretarako. Hau berriz, honek ez du merezi, hau ez da behar, eta inoritzaino gustatzen gainera. Víctor ve la uva de la viña. Es buena esa uva, don Braulio. Sí, Víctor, esa uva es buena. Don Braulio, ve a los barriles de buen vino. Habría que levantar un monumento a estos sacrificados autores que en vez de escribir cosas trascendentes prefieren enseñarnos a leer. Será iría lanzar, ¿no? ¿Y qué toca en esa planificación? ¿Qué toca? La B y la V. Igual da que ella se llamara Valeriana, que se sabe la V desde toda su vida. Igual da, le toca ahora y no antes y no después. Sería curioso. Zientzia tailerrean daudenak, erabiltzen direlako, gehi arte tailerrean daudenak zerbaitetan direlako erabiltzen. Irakasleok izan behar dugu ere. Eta guri dagokigu umeak egan eramatea gauza askorekin, baina orain ari garen ez irakurketarekin liburuekin.
Eta guri dagokigu hori, eskola guri dagokigu. Etxean, etxeko dagokigu. Eta gu hor zinea sartzen. Irakurtzen badiete, ondo. Irakurtzen badiete, ondo. Gu gure. Gure irakurketak, gure gustuak eta estrategiak konpartitu. Eta guk esan dezakegu, liburu hau ez zait gustatzen. Galdetzen digute. Ze, karo, ikusten badute zure iritzi ematen dezula eta benetan aizean beraiekin eta ez gezurretan, galdetzen dizute. Eta gero galderaia da, aurrena da, ze irakurriko dut, edo ze irakurri dezaket, edo ze... Eta gero da, Elena, zein ditzen zaizu, zein gustatuko zait? Edo, ez dut oso luzea naiz, asteburuako eraman nahi dut. Edo, ez, irakurri ditu ja bi gazteleraz eta hogein nahi dut euskeraz. Edo, igual ingelesez goda erretan, zure gustokoa, zuri, eta hortarako gaude. Eta nik batzuten ez dut, niri hori ez gustatzen. Agian zuri gustatuko zaizu, eta igual batek esaten du, nire gustatu zitzaidan abetxo, bera, probatu nahi batzu, gero zuk erabakiko, izo gustatzen zaizun edo ez. Eta gu, liburuak naiz eta ez gustatu goiti bera irakurtzen ditugu? Ez. Nik oso sartuta eukidet hori urtetan, liburu bat hasi eta bukatu bat zan. Eta gero alako baten esan duen zagaiti. Hainbeste liburu daude, eta bukatu behar den liburu hau. Zer bazen gustatzen, ez bazen gustatzen, ez da? Eta hori, beraiei ere gustatzen dugu. Batzutan, igual esaten dut, jo, eske, zen gustatzen. Eta zuri, niri iritzen bazait, gustatuka zaiola eta gainditutan zaitasunen bat, igual eskainiko diot. Irakurriko dizun kapitulo pare bat, eta ez bazaizu gustatzen, utzi. Baina, eta hola, askotan bukatzen dituzten buruak. Irakurtzen diezu, kapitulo pare bat, orduan ulertu dute igual, ulertu ez dutena, eta horregatik ez dira engantzatu, eta ja engantzatzen dira. Baina nire nereakin gertatu zait, ja zeigaten mailan, eta bani gomendatu bat, eta iztekin nire gustatzen, ez dut oso ulertzen, egin nion hori. Irakurritu zora? Gaina hori izugarri gustatzen, hartzen dezu, jaltzatzea bere ondoan, irakurtzen diezu, gustora, eta jarretu zu, eta bai, horren bai, eta. Baina berrizek, alako batean etorrezitzen ditu, berrizek, irakurriko zeniak ezatitxo, bai, berrizek irakurriko. Eta hola bukatu zuen libura. Baina ez batzun bukatu nahi ere, baina, bueno, berak ere bazukan hori, laguntzen badiazu, igual bukatuko ez, laguntzen badiazu, baina laguntzen badiazu. Eta gure estrategiak konpartiztea da, segur, batzutan, kapitulo, zuri deskripzioak ez dizkizu gustatzen, eta ikusten duzu hori. Gainetik, eta hori da estrategia importantea, gainetik, aquí no pasa nada, y yo quiero saber quién se come al otro, y me voy preso. Hori esan, eta utzi egiten. Noski, utzi egiten hori. Eta batzuk bukaera, ella quiero saber, pues, bai, guk ere egiten hori beti hogei. Ez de totxo hau irakurriko, pero a ver quién mataba aquí. Y ya está, y se acabó. Pues hori dira gure estrategiak, helduen estrategiak, ez helduenak, irakurle honen estrategia guztiak, konpartitu eta utzi beraiei ere, hori edanak egiten. Baina horrela ez. Sonriente, ¿Cuál es el pico más alto de América? Bonita, guapa. Uno. Claro, ¿cuál es el pico más alto de América? Uno. Salió en una revista con fotos y todo. Sí, bueno, ya. Pero ¿cómo se llama? No me acuerdo. Pero no importa. ¿Cómo que no importa? No, tengo la revista en casa. La traigo mañana y la vemos juntas, sí. No. Lo que traes mañana es la lección bien estudiada. Pues sí. Bueno, hori ez da gertatzen. Espero. Hori ez, baina entzekoa bai. Orain ja ez da gorriz zuzentzen.
baino berdez. Orduan, zer esaten ez? Usted debe ser una mujer muy sola. Muy sola. No quiere compartir, se la voy a traer la revista, le voy a enseñar la foto, vamos a saber cuál es el pico, todo, y no quiere. Emantza utzi behar dezatena. Hasiko naiz, irakurtzen nahi naizena da, un mundo sin fin. Leheno, irakurri nun honen aurrekoa. Izena zona zan, Los pilares de la tierra izena zuen, eta ikeragarri gustatu zitzaidan. Aizpak esan zidanean, zeukara horren jamaizena, un mundo sin fin. Herri batean oso famatua da feria. Eta jende pila bat etortzen da bere karroekin eta hoi saltzera. Eta baina momentu batean zubia erreka bat pasatzen da, ibai bat pasatzen da, eta zubi bat dago egina. Eta zubi hori zuten eta ere batez ere horra saltzen da. Herri batean oso famatua da feria. Eta jende pila bat etortzen da bere karroekin eta hoi saltzera. Eta ez dakiz ez, haintzatarako eta jarri behar dutelak apaitzeko, eta konturatzen dira... Mintxa, 3 minutuen. Bale, kartatzeko harri bitxira. Del coro, fingiendo que buscaba color. Fingiendo que rebuscaba por la nave, esperando que lo encontrara. Al cabo de un rato, empezó a pensar que Simeón le pasaba algo en la vista y que al final tendría que acercarse y encontrarlo él mismo. Bueno, berriro esaten dio, Mintxa, 6 minutu. Eta horrela ere bai, etxetan, eta gu ere, etxea juten gara batxetan horrela. Yo le pedí a mi papá que me explicara qué es la filosofía. ¿Y? Claro, asko irakurri. Aigea esaten, eredu izan behar dugu. Asko irakurri behar dugu. Asko. Denok, irakasle guztiok. Ze bestela ematen du, batzu badakitela irakurtzen eta beste batzuk ez irakurtzen. Ez dituztelako ikusten irakasle batzuk inoiz ez irakurtzen. Eta egoera anitzen. Los Andes, que había que pasar por un paso, el avión por encima de un paso, imaginaros una montaña, un topo, ¿no? Pero entre dos montañas muy altas aquí había como un poco de bajada. Entonces el avión tenía... Askotan, testu ingurura ekarri behar ditugunean. Lehen esan behar antizipazioa eta hori oso importantea dela. Eta batzutan galdu egiten dira. Bizpaitu egin direlako, bateren zerbait esan duelako, sartu dalako, beste pixagurea, bueno, udakiguna hori, ilmeekin ez daudenak ez dakizita gauza guztia jaren dugu. Nola, ordu bete eukidezu egunero, ja. Bai, ez zera guazu. Bueno, askotan despistatu egiten dira, guk egin behar dugu erakarri. Hor egon behar dugu, zertaz ari ginen, orain zer ari egiten, baina zer irakurri dugu leheno. Baina zertarako aia hau, denbora guztian egon behar dugu,
baina orain zer da zailea, mailea hitzak banatzen, orduan esateko, baina orain ez da hori, orain ez da zeintzuk hasten diren berdin, orain aigea, hori da, erabakia, hemen bezala. Beraz, inbaditu gabe eta ordezkatu gabe, utzi behar diogu, baina lagundu ere utzi behar diogu, behar da. Ai, ama. Bazkaltzera. Bazkaltzera. ¿Zan ez da? Irakurri oso, inta, eta konturatu zen, ez da? Zera, zuzenketak edo hobekuntzak berak egin ditu, ezta? Berak konturatu da, bai? Zerbait jarri eta hori. Ez da bideo? Atentzioa ditu dute paper txuria eta ziletra politza eta garbia. Oain nahi da ikasten, horregatik nahi da hori egiten. Berak ensaiatu nahi duelako, letra txikiz hasi da, oain dela gutxi hor zegoenean. Eta orduan, berak aukeratu du lan hori. Bera egiten inorrek ez du agindu. Berak egin nahi du hori. Bitu ze lana egiten nahi da. Bitu ze zaila da egiten nahi da. Idazten nahi da, orain hasi da txikiz. Arkatzarekin kontrolatzen du irakurtzen ari dan hori, kopiatu behar duna. Kopiatzea da bat ere erresa. Kopiatzea da teknika bat ikasi behar dana. Bera da, ez agaltzen. Gero gogoetak egiten ditu gainera, txikin. Gero antizipazioa ere, ez berriz. Gero zerbaitik jarri ditzen hau. Gero orain, ahi da, lan bat egiten ikaragarria. Ikaragarria. Baina zer utzi dugu? Zer? Denbora. Patxara. Ez dauka inora aldamenean agoiatzen. Aldamenean dagoena dago laguntzeko behar izan ezkero. Horregatik galdetzen dio, aldamenean
dagoelako grabatzen. Baina berak egiten ditu gogo eta guzti horiek, hau jarri behar, hau gora da, bera hila. Zugarrizko ikerketa lan egiten nahi da, horreti berua. Musu gorrean jarri denbora. Eta berak aukeratu hori, inorek ez dio esan horren kopiatu zauzu hori. Baina bera hilan ez praktikatzen nahi duelako txikiz, horregatik hartzen du gustatzen zaion zerbait, eta ber, horrein bihurtzen deten eskritu letra hori txikiz. Noa juten naizen horrekin ditu aldamenean txuleta horiek, behar bali badu jotzeko horrean. Baina bera egiten hori nahi duelako. Oso kaso gutxitan dauka zentzua kopiatzen. Oso gutxitan, oso egoera, oso bizitzan, oso momentu gutxitan, eskolan. Baina kopiatzea hola danean eta hor du zentzua dauka. Bestela ez, etiketa jartzea kopiatzeko ez, jaula hori. Isiltzen ditu, baina txikin ditu. Aber zer ikusten duzuen, ez da oso handi ditu. Baina, mesedez, orain eskatuko izuet, ja, hoi minutu gaitza izkene. Una apuntatzen, zeo zer, diapositibo bat iztea, atxikimenduarekin lotuta ikusten duzuen zer. Atxikimendu ona. Irakurketa hori. Apuntarte, gauzatxoa, zebera hori esateko. Galdera, hemen ikusten dezuenak bideratzen du, ahalmentzen du, laguntzen du, atxikimendu ona lortzen irakurketarekin, hori da galdera bizka. Zertan? Eta apuntatu.
pista bat emango dizuet. Adinen iztasuna hor, ikusi. Orduan, zergaitik bai edo ez, zergaitik. Aber irakurri hitza, zer jartzen duen? Maite du, Nahi duten postura. Patxarekin, bakarrik edo lagunekin. Lazerra modua, lazerra antzematen da. Etxean bezala. Handiek txikiei. Txikiek handiei. Txikiak imitazioz, eredu handia imitatuz. Jakimina ikusten da batzuta. Jakimina ikusten da. Kontaktua. Kontaktua. Partekatu. Importantea sentitzea. Bizipenak igual gogora ekartzea. Bizipenak gogora ekartzea. Interakzioa. Interesa kutsatu. Lasaitasuna. Bakoitzan beharrak errespetatzea. Igual antzekoak baino beste hitz batzukin, eta beti matizak lortzen dira. Batzuk aditu papera igual. Batzuk aditu papera hartzen dute, agian. Gustoak konpartitu. Gustoak konpartitzea. Hori, zein diapositiba honetan ikusi duzu? Komikian. Bai, petxetaber norbaitek ikusten duena. Bai, kasu horretan, biak haidiak konpartitzen dute komikien gusto hori, ezta? Eta bakoitza da begia, baina ikarra. Eio? Askatasun handia. Eskailera, eserita. Errespetua. Paradogikoa da, inbestiko askatasunak azkenean lortzen dugu, beste aztan behartuta lortzen nahi dut. Denak irakurtzen nahi dut.
leku diferentetan dalek zentrozo eta genia. Eta dago langirua. Eta dago langiru lasaia eta goxua. Bera egon da eskolan, bizitan. Argazki ziola da, zela ezin ja. Argazkitan ikusten dara, baina gehiago ikusi duenak. Baina, bueno, gehiago? Barkatu, jakrimin hautia dut. Ze momentu da irakurtzea? Nahi dutenean. Hori ikusten da, ez da irakurketako ordua. Batzuk daudela desiatzen bukatzeko eta beste batzuk. Bai, argazki guzti hauek kenduta, lehen komentatu dudana, elkartzen ditugula, ropillo, gauza batzuk, eta hor, txiki asko, lehen esan dizuet, hori da beste momentu bat. Hori daude, prozesuan arabera, gutxi gora bera, txiki. Eta hori momentu horretan, irakasleak erabaki du kamisiba hori ateratzea, eta horreti daude bakarrik, adin batzuetako. Orduan, bestela, bueno, denak ez, baina argazki gehienak daude aterata o bideoak libre, liburutegia libre irekita dagoenean. Osea, liburutegi taller egunero irekitzen da, momentu desberdinetan, edo goizean, edo arratsaldean, edo. Eta joan daitezke, aukeratu dezakete, 3 edo 4 tailerren artean, eta aukeratzen dutenak liburutegia horien dira. Beste momentu batzutan ikusten da lanean, baino libre baita ere. Beraiek nahi dituzte lanak. Zekau, gaur irakurketaren saioa da, datorren astean da idazketarena. Orduan ikusiko dugu. Bera, baino, idazketarekin lotutako gauzetan jarriko dugu fokoa. Ezin da banatu. Goztain zait erabakitzea zen askotan dira irakurketa eta idazketan nazten dira hor. Baina, bueno. Gehiago? Orduan. Gustatzen den normalean positiboan, zer egin daiteken, baina gauza batzuk beharra sentitzen dut esateko, ez mesedez, hau ez behartu. Behartzeak esan nahi du, behartzea, ezin da sartu hitzea eta behartu egin behar duzu, ez da? Hori da behartzea. Behartzea da, ahal dutena baino gehiago eskatzea, momentu horretan. Nahi dutena baino gehiago eskatzea. Benetan behar dutena, falta dutena baino gehiago eskatzea. Beraz, behar bat dute edo nahi bat dute egin dezaketena baino gehiago guk egin da dugu. Eta bestela, itxoin behar dugu. Eman behar diogu denbora, eman behar dizkiogu aukerak, errespetatu behar dugu, eta eskaini behar diogu. Aukerak eskaini, aukera desberdinak, horregatik sormena guk eduki behar dugu. Aukera desberdinak, behartu asko, ikusten dut anemiren egun hauetan, ia zer pentsatzen dugun anemiren, zera, orain arte oso guztu egon da irakurtzen, eta darama aste bete, edo bi aste, zer gertatzen zaio, ez dakigu, oso ondo, asmatzen dugu. Igual ja aspertu egiten da, proposatzen digunarekin, edo ez badiogu proposatzen ja berak ez dakit. Orduan joan behar dugu, eta eskola txikietan oso gutxi ditugu. Hori zen badugu egin, orduan ez behartu ze, ezin dutenean, ezin dute. Akatuko dezu, baina ez du egingo. Ez daki irakurtzen txakurra, egon zaitezke baina ez da duzu ikusten, baina lehen irakurri dezu, baina lehen esan dezu, baina atzo, baina orduan eta baina hor lasten zarenean blokeatzen da, dana. Hortik aurrera ezerrez. Bakarrik gaizki sentitzea bera, gaizki sentitzea
gu zertarako ezin du. Oraindik, beti da oraindik. Tarako gaude gu eta tarako etortzen dira eskolara. Hortik jarraitzeko, baina hortik dagoen hortatik. Ez beste toki batetik, gu nahiko genuken toki hortatik. Edo metodoak esaten duen estila tokatzen zaie hau. Tokatzen zaie hori ez, batzuei asko lehenago egiten zaie eta beste batzuei asko lehenago egiten zaie. Asko lehenago ere bai askori. Eta hori zer, moztu, hori ez zaizu tokatzen hori ere egiten dugu, hori ez zaizu tokatzen zuri, baina zu zintzea hori esateko. Nire ez zaitena tokatzen. Respecto falta ikaragarria da. Gaina ez dakigu zer egiteko gai diren, nola jakingo dugu guk hori dena. Eta gutxiago egiten zaizkien frogan bitartez. Horrekin bai ez dakigula ezer. Horrekin bakarri dakigu ze inutiliak garen gu. Orduan, behartzearekin batera hau dator. Umeak beharritzea. Presiopean ez da ezer ikasten. La letra con sangre entra, batzutan egia da, baina hori irakurtzen baduzu neurociencia, esplikatzen dute oso ondo, bai, nola ikasten da modu batean eta nola ikasten da beste modu batean. Eta horrek gero zer ekartzen du. Eta la letra con sangre entra, ikasi dutenek ez dute libururik ikusi nahi sekula santak edo. Ez bada behar duta. Presiopean ezerrez. Eta nahikoa da esatea, irakurri eta oso goxo. Eso son chorradas. Umeak ondo tratatzea, ez da bakarrik goxo tratatzea, Umeak ondo tratatzea da, merezi dutena ematea, kezkatzea ia ze behar duten, burua ustea, aberlotzen dugun bera behar duena eta momentu horretan, hori da umea ondo tratatzea, Eta goxo ere bai, baina goxo bakarrik eta gero irakurri. Ya, cabo de un ratito, baino, pues ya está, sentitzen dut. Baina hor umea ezin du ezer egin. Eta ondo fijatzen bagara eta ondo begiratzen badiegu aurpegiari ondo begiratzen badiogu, berehala konturatuko gara. Esaten ari gara, hortik ez mesedez. Ezin dut eskatzen dira. Baina umei begiratu bat zaie. Errespetuz, maitasunez. Ez inor nabarmen utzi, lehen esan detena. Gauza bera egin behar dute dene. Aldi berean, tokatzen denean. Eta beti nabarmen egituko dira batzuk. Eta gehienetan, gauza gehienetan, bera. Pertsona berdinean. Gauza guztietan. Ez bada, gimnasia, beltza bezala. Bueno, gimnasian batzuk da. Marrazten beste batzuk, bera. Baina nabarmen txarreako esan nahi dut. Eta nabarmen honeako ere ez da behar gehiago. Errosune daukazula. Claro, ez eta ez dela horren bila izpazte, berriro esaten ditezion. Eta zuri konplazatzeko. Zuk zela esan batzun, handereño zuri konplazatzeko. Irakurri zauzue 5 razones para no decir muy bien. Baina inor ez utzi inor nabarmen. Eta irakurketan airazketan oso erresa da, hain sutila da dena, oso erresa da horretatzea. Oso. Beraz, kontuz. Berdin marrazketetan, berdin. Ez epaitu, kontuz zaila. Zego besterik egiten, ni ere bai, hori egiten gabe. Baina ikasi behar dugu, ez epaitzen, umeak. Ez epaitzen. Ez gara inor. Umeak epaitzeko.
ez, baina, bueno, gure artean bintzat, mira, maila berean gaude eta bronka edo enfada, edo egin ez dakit, beste da batera kudeatzen ditugu gauzak. Baina uniak ez, eta begiradiak inbakarrik zenbat esaten da, era bat, jaten da dena. Zeu beno labait zoia zenian, zera hilatzen den, hori hartu dutuna da, ez? Bai, begiradiak inbakarrik. Eta gero, egiten dituzun komentarioak, eta bai, goxo, eta bai, baino toma. Eta ez ez konpara. Hau bai da mingarria. Hau oso mingarria da. Helduentzako mingarria da, lagun suposatzen da gure zela eratua dugula eta sendo gaudela eta konparatzea da como la sopa, una asquerosidad. Eta itzin gabe, konparatzen ari dira, ezer esan gabe, jartzen diogun egiteko ematen diogunarekin dator konparaketa. Berdina jartzen diogun momentuan konparaketa etortzen da. Horregatik ikusten dugu, ezer txorek berdina eskatzen inoiz. Egin nahi badute berdina, orduan egin dezatela. Antzekoa. Claro, horregatik dator, ez etengabe ebaluatu, fiskalizatu. Ke rollo honetan, ezin dutelako alegin eskolatik, eta esan ete den guri ikerrek esan zigun bezala. Ari nintzaio ni ez, beste, ari zitzaio. Bat, berari ikerri galdetzen, ezta? Eta ez zekien oso doia nola erantzun, eta berriro, eta beste bat. Tarako batean, erantzun zaten, buenza erantzun eskatzen, ete den, zantzun. Den, hasta ya. Eta, anera, ezinezkoa da jakitea zer ikasten ari diren. Eta gutxiago, ariketatxo batekin, egun batean, arratsalde batean, egin dut zabaitekin, ja, horrekin jakin behar dago, oi! Bueno, zango da, esikut da. Hoxe, ezinezkoa dela jakitea, eta gutxiago, ekintza motz batean, gau goizean egin ditugun tontakeri horiekin dira ze ikasi duke. Ez dakit, ikasketa da egin luzeko gauza bat. Bai, nik ikasi dezaket gaur abesti bat, hori bai ikasi dezaket, eta hor ikasi dugu edo ez du ikasi. Baina, benetako ikasketa sartuanak eta horiek ez dira gertatzen momentuan. Gauza prestatzen joaten dira, alako batean antzeman egiten da ikasi da. Baina, ezin dugu jakin, denbora guztian galdezka eta galdezka modu desberdinetan baina beti galdezka. Hak ez duzen gertatzu, zuek hasi bat jartzen bat zuen lorontzi batean eta zuen borontate onarekin eta behanakin eta goxo, baina egunero bentzela argazkatzen duzue aberria azten nahi da. Eta berrezeko bat. Horrengo, zein godea? Zapustu, hasi hori zapustu ingo da. Esango dut, eta den cuando venir a hablar de askotan die, momentu konkretu baten, bai, ez duzkampo, eta gero uniak hori ez da behin aplikatzen, zakikera gestio hartu berez, hola dala. Ja, zeudia, zeudia, hola dalakoan eta ez. Bueno, orduan, hasiarekin bukatzeko. Bera, zer egin behar da horrekin? Zer egin behar da? Bakean utzi. Baina, gure ardurapean badago, eskola gunea gure ardurapean badago, ikastekotan, zer egin behar dio batzi hori? Zer? Baldintza onak eman. Hau da, ikusi ura behar duen edo ez gehiegi, ez gutxiegi, argitasuna, baina ez gehiegi gutxiegi, ez dakizer, iaia lorontzitik aldatu bat egun. Hori da eskolan egin behar duguna. Eta ez lardazkatu egunero, abezidera batxo bat.
Bueno, eta uste dut, bukatzeko ez dakit zer zen, jarrikaren mila esker,